ezinezkoa zela esan zuten eta egin dugu. Aurrera pauso handiak lortu ditugu Nafarroarentzat. Alargun eta kotizazio gabeko pentsioak igo ditugu. 40 urteren ondoren trafiko eskumena lortu dugu Nafarroarentzat. Etxebizitza eskubide bihurtu dugu eta Azkabako gotorlekua memoriagune. Nafarroako indar anitza, aurrerakoia, euskaltzalea eta feminista gara gu. Eta hala izaten jarraituko dugu. Zure konfiantzari esker, berriro egingo dugu. Bozkatu Euskal Herria Bildu.